Kaixo, Inigo naiz, eta hauek dira nire 10 ezinbestekoak. Nire lehenengo ezinbestekoa zuritoa da, ez da alkohol asko edaten dudalako, baizik eta nik etxean egiten dut lan eta arratsaldeko 8etan 9etan gustatzen zait kalera irtetzea, egun batzuk kalera irten gabe nagoelako, eta hau da erabiltzen dudan aitzakia. Nire bikoteari azaltzeko kalera irten behar naizela, buelta bat ematera, eta beti izaten, zurito bat hartzen dugu, eta orduan bera batzuta esan, jo, ez zuritoarekin. Zuritoa ez egunero, baina egun askotan gustatzen zait, arratsaldeko 8etan edo 9etan bat behintzat hartzea, aitzaki moduan edo kalea ateatzeko. Urrengo ezinbestekoa gitarra da, suposatuko duzuenez. Beti gustatzen zait gitarra bat alboan izatea, eta gainera gustatzen zait normalean nagoen lekuetan hor gitarra bat egotea, ez? Nire etxean, lokalean, jekoran, igual gurasoen etxean beste bat. Eta kontatu behar dizuet, gitarra hau, daukadan klasiko edo gitarra espainol bakarra, bigarren eskukoa erosi nun Cash Convertersen, uste dut 50 eurotan erosi nuela, eta gaur egun gehien gustatzen zaidan gitarra dela konposatzeko. Eta gainera esango dizuet, melodia polita asko, ederra asko, zurekin bateraren estribioa adibidez gitarra honekin konposatu nuela. Eta azkenean prezioa ez dela hain garrantzitsua, sorkuntzarako. Urrengo ezinbestekoa, igeri egiteko betaurrekoak. Azkenen 10-15 urte daramatzat igeri egiten, eta gainera da egiten dudan kirol bakarra, ez asko igual astean 2 edo 3 joaten naiz, baina beharrezkoa dut nire bizitzan, gainera etxe ondoan, daukat igerileku publiko bat, Gasteizen gainera 10 edo 15 daude, orain momento anunzio Vitoria Gasteiz, eta besterik gabe, hau da urrengoa. Urrengo ezinbestekoa ordenagailua da, lehen ez nuela hainbeste erabiltzen, baina gaur egun leku guztietara eraman behar dut. Pixkat ere, autonomoa naizenez, hori da dakarren ondorio bat, ez? Egun osoa zaudela lan egiten. Eta egia da gaur egun, ez dudala bakarrik gitarra erabiltzen konposatzeko, batzutan ere beste abesti batzuk hartzen ditut, moldatzen ditut, eta horren gainean azten naiz abesten, ez? Eta horretarako ordenagailu erabiltzen dut, eta azkenen egun guztia nagola ere ordenagailuarekin. Txandala. Esan bezala, etxean egiten dudanez lan, egunero edo egun guztitan txandala jartzen dut, eta inkluso batzutan ere kalea ateatzeko txandalarekin. Eta hau niretzat, ezinbestekoa, nola ez. Urrengo ezinbestekoa mugikorra da, ez bakarri guztion dakagun behar izanetarako, baizik eta nik batez ere erabiltzen dut musikako aplikazioengatik, ez? Metronomoa, afinadorea eta batez ere grabagailua, ez? Nik sortzen dituan melodia gehienak, okurritzen edo bururatzen zaizkidanean edo mugikorra erabiltzen dut eta zuzenean grabatzen ditut, eta inkluso behiratu dezakegu orain zenbat dauden. 158 audio eta ez da asko, eta azkenean hemen kapturatzen dut sortzen dudan guztia, lehenengo ideia, mugikorrarekin. Urrengo ezinbestekoa, erloju bat ekarri dut, ez da erloju hau behar dudalako edo erabiltzen dudalako, baizik eta nik egunero gordetzen ditut 10-15 minutu niretzako eta arnasketak egiteko, arnasketa kontzienteak ez dakit meditazioa den edo mindfulness edo dena delakoa, baina oso ongi datorkit eta aspalditik esan zidaten nolabait antsietatea eta estresa hobeto eramateko, arnasketak onak zirela, eta egia da, nik erabiltzen dudan baliabide bat dela, eta benetan onura asko ekartzen dizkit, eta horretako pixkat denbora gelditzearen metaforarako edo erlojua ekarri dut, ez? Baina oso gomendagarria egunero 10-15 minutu gordetzea arnasketak egiteko. Urrengo ezinbestekoa liburua da, ez naiz oso irakurtzale amorraturik, baina azkeneko urteetan batez ere gustatzen zait egunero pixkatxo bat irakurtzea lo hartu aurretik, ez? Kostatzen zait lo hartzea eta gustatzen zait aurreko momentu hori irakurtzen egotea ere lasaitzeko eta nolabait ere ohean nagoen denbora horretan buruari bueltak ez emateko, ez? Eta zehozerretan konzentratzeko. Liburua, hau da orain irakurtzen nahi naizena.
Urrengo ezinbestekoa, aurikular hauek dira, hauek gustatzen zaizkit. Beste batzuk, inalambriko hauek baitut, baina hauek gustatzen zaizkit, ez dira osonak, baina mikrofona dutenez, esan bezala, ordenagailuara ibiltzen dut konposatzeko, eta azkenean ordenagailuarekin nagoenean konposatzen, hauek jartzen ditut, eta mikrofonarekin hor sortzen ditut ideiak, eta azkenean edo zertarako hauek erabiltzen ditut. Inalambrikoak ez zaizki gustatzen, bateria bukatzen delako, eta niretzat hauek dira, perfektuak. Urrengo ezinbestekoa, ez dakit onartuko didazuen tresna edo objektu bat bezala, dira nire jekorako etxeko giltzak. Azkenen etxea ezin nuen ez hona ekarri, niretzat jekora batez ere herria bezala eta jekorako etxea. Niretzat nolabait egunerokotasunaren ihesbide bat da, eta askotan joaten naiz ere lasai egoteko, inkluso lan egiteko, baina pixkat rutinatik ihes egiteko edo alde egiteko jekora joaten naiz, eta hauek dira jekorako etxeko giltzak, ez? Hauek izan dira nire 10 ezinbestekoak, gogoratu abuela maitea entzun gai dagoela, entzun ezazue, ikusi ezazue bideoklipa eta emozionatu eta gozatu batez ere. Gaztea.